Kaixo ikusuntzuleo, ondotorri Harira saiora, gaur beste denboraldi bat hasiko dugu, Harira saioarekin, gaur hasi eta ondorengo astietan herrixei eskainiko zeue tartia, herriko goraberak, herriko kontuak aztertuko ditugu, udalbatzetan ordezkatuta daren alderdi politikoetako bozeramaileekin. Eurei indotzeu gonbita eta gaur Arrasaterekin hasiko dugu, Arrasateko udalian ordezkatuta daren lau alderdixetako ordezkarixak gonbidatu ditugu, baina bi izango ditugu gurekin. Alde batetik Maider Morras, Euskal Herria Bilduko bozeramailea, ondotorri gurera. Eskerrik asko. Eta bestetik Eba Hauin, Elkarrekin Podemos ezkeran hitzakoa, ondotorri gurera. Kaixo, eskerrik asko. Esan behar da, komentatuta doten moduan, hasieran komentatu doten moduan, gainerako alderdixetako ordezkaixapek gonbidatu ditugula, esate baterako Maria Ubarretxena alkatiak uko gindotza, gaurko saioan egoteari, eta Joana Sánchez sozialistak etortzeko esan, baina azken orduko gorabera bat etarteko, ezingo da gurekin gaur eztabaida mahainguru saio honetan egon. Hori esan da eta bi gonbidatuekin hasingo dugu saioa eta lehenengo eta behin, komentatu nahiko notzuen, agintalixan erdixa dagoeneko igaro da, ze balorazio itxen duzue, Oinarte udal gobernuaren jardunarena. Lehenengo eskerrik asko gonbidatziagatik eneko, Bildun partetik, mila esker, eta pena bada bat abixok bakarrik egotia, berez kontrasterako zailtasunak eukiko ditugulako, ezta? Zure galderari erantzunez, nik ikusi dut gobernu hau guk ikusi dugu apur bat herritarren beharretatik apur bat urrunduta. Ikusi dugu berez egia da legealdi honetan pandemiak baldintzatu dauela legealdi osua, azkenengo 2 urteak, baina uste dugu hor aukera bat galdu izan dugula lana beste modu baten egiteko. Apur bat irudikatzen dau, momentu baten ikustu bat, irudikatzen dela oso ondo mai honetan nola egon dan gobernua. Hau da, ez da egon. Ez da egon, ez? Orduan zailtasun handitxak izan ditugu, momentu larrietan izkutatuta egon da alkatia, eta, uste dugu modu baten agintaldi naiz eta zaila izan, pandemia egoera zaila izan, ez dela kudeaketa ona izan eta lidergotza falta handia egon dela. Gure aldetik, bai kasualitatez, zaila izango da debatia, ze Eba eta Bixok ondo erueten gara eta askotan proposamenak egin izan ditugu gobernuari, batez azkenengo 2 urtietan, krisi mahai bat sortzeko, sare herritarra aurrera ateratzeko, gero azalduko dugu, ze gauza dien, baina horren aurrean jaso dugu ezetza eta denbora askoan adibidez aktibitate politikoa 2 hilabetetan geldituta egon da, arrazoi barik. Orduan uste dut hori izan dela apurtxo bat. Gu prestatuta egon gara proposamenak egiteko, zelabait positibotasunez eta uste dut, esaten dut berriro, galdu da aukera oso on bat bai harremanak sortzeko eta bai beste ideia batzuk aurrera ateratzeko, ze telelan horretan gauza asko egin zitezkeen, baina, guk ikusi dugu, apur bat desagertuta eta lidergotza falta handiarekin. Lehenengo eskerrak ematea udaletxeko eztabaida politikoak herrira hurbiltzeko aukera eman diguzuelako. Legaldearen balorazioari buruz, hitz batekin improvisazioa. Emakume txokoaren kokapena, gazte txokoaren kokapena, zalduzpe geltokia, kiroldegia, gero sakonduko ditu gai hauek, baina komunean daukatena da improvisazioa. Eta EAJ PSOE-ren gobernuak adreilua eta zementua dauka ardatz nagusi moduan, eta guk ez dugu eredu honekin bat egiten, eredu honekin jente asko atzeran gelditzen delako. Esaten zuen arteko oposizioa osatzen duzuen bi alderdi nagusixena eta bi alderdixena arteko harremana ona izen dela. Zuena eta gobernuaren artekoa ez horren ona edo emankorra. Zuen aldetik proposamen zehatzak egin dituzue? Bai. Esate baterako, ez dakit, zeintzuk izen geratu die hortxe, ez? Pandemia etorri zanean, eskatu genuen, astero beste herrietan gertatu izan den bezala, krisi mahai bat sortzea. Astero ikusteko, adibidez, gizartean dauzen eragilez berdinak eta pertsonen arteko pertsonen inguruan sortzen ziren arazoei aurre egiteko astero elkartzea. Ze, egia da, krisi horren aurrean, oso krisi berria izan da, ez?
Baina aldi berian bai, gure lana politikoki da aurreratzea edo aurre ikustea zeintzuk izango diran krisi horrek ze eragin sortuko dituen gizartean. Eta horren aurrean eskatu izan dugu krisi mahai bat. Eskatu izan dugu ostalariekin elkartzea, diru laguntzak emateko merkatariekin ere bai. Eskatu izan dugu mapa bat egitea, ia adibidez, zeintzuk izan dien kaltetuak zuzenki langabezian gelditu dien komunidadeak zeintzuk izan dien, eta erogoera zaurgarrian dauzen pertsonen mapa bat eta proposatu dugu, baina ez dugu erantzunik jaso. Sarre herritarra sortu zanean, hau da, lantalde bat, herritik sortutako lantalde bat etxietara erueteko elikagaiak edo errekauak edo jente nagusia laguntzeko batez ere, ezeskoa ere jaso dugu. Eta hortik aparte pandemiatik sortutako proposamenetatik aparte gero hitz egingo dugu, baina beste asko egon die baita ere. Eta ebak apur bat arrazoia dauka. Egia da, alderdi sozialistarekin guk, gure kasuan, errestasun gehiago daukogula akordioetara heltzeko, baina EAJ-arekin ez. Osea, EAJ gurekiko da, ez. Zube irakurketa berdin egiten duzu, eba? Bai, eztabaida honetan gertatu dana, ondo islatzen du udal barruan gertatzen dana, ez? EAJ ez dagoela, eta PSOE kasu honetan ere ez. Oposizioatik proposamenak egiteko aukera bakarra batzorde informatiboetan daukagu, eta gai zerrenda gobernuak ekartzen du, eta guk bakarrik galderreguetan gaixak proposatzeko aukera daukagu bertan, eta gero plenoetan ere osoko bilkuran mozioak aurkezteko erraminta bakarra daukagu oposizioak, eta gobernuaren jarrera mozioen inguruan ez da eztabaida sortzea, akordioetara heltzea, ezetza zuzenean esaten digute, eta hau esaten dudanean ez daukat buruan adibidez Voxen gorrotuaren diskurtsoaren aurkako mozioa, beste mozio asko ere egon dira tartean, orain dela hilabete batzuk, pobrezia adibidez, pobrezia menstrualaren aurkako mozio bat aurkeztu genuen, proposamen nagusia zen tanpoiak eta konpresak eskuragarri jartzea eraikuntza publikoetan, liburutegian, kiroldegian adibidez, eta ezetza hartu genuen, baina inongo arrazoirik gabe, ezetza zuzenean, eta orduan oso zaila da eraikitzailea izatea, oposiziotik gobernua ez bada eraikitzailea. Edo zenbutan bi urte geratzen die, agintaldia amaitzeko, urrengo 2 urtietan badaukazue proposamen zehatzik, edo fokuan nun jarri nahi kozinukien, edo zehazterik egiko zinukien, Maider, Eba? Bai, gure aldetik, pertsonak atzean ez gelditzeko politikak aurkeztuko ditugu. Etxebizitza publikoa, alokairuen prezioa ere arazo oso larria da arrasaten, eredu fiskal progresioa, zerbitzu publikoak berreskuratu eta indartzeko proposamenak, horrelakoak bai. Maider? Gu ebak esaten dauen hildotik, ez da? Apur bat elkarrizketa da, ez? Beste debatia, baina, azkenean guk egingo ditugun proposamenak dira beti gizartearekin, edo gizartean sortzen diren behar sozialak erantzuteko izango diren proposamenak. Horrek ez du esan nahi diela proposamenak zehaztu gabekoak, edo ez daukola zerikusirik hirigintzarekin, edo ez. Guk momentu honetan daukagun lan egiteko modua da udalgintzan, ez du ematen, baina udalgintzan lan asko dau, batzorde asko dauz, plenoak prestatu egin behar dira, zorionez gure lantaldearen eta ustote baren bai implikazio maila oso altua da, baina alatabe beti uki gau hanka bat herrixen. Eta gure lanabe bai da, herrian egotia, herriko eragileekin hitz egitea, ikustea zeintzuk dien beharrak, momentu honetan dasenak eta etorkizunien etorriko dienak. Orduen, guk proposatuko ditugu hemendik eta hurrengo urtietara, hainbat proposamen egingo ditugu hildo horretatik. Egia da, momentu baten, behar sozial horreik tatik sortzen dien proposamenak, eukiko dutela zerikusia, bai hirigintzarekin, bai beste gauza batzuekin. Baina lehenengo da, batetan entzundan inor atzean utzi gabe jende asko geratu datzean, hori errealitate bat da, eta lehenengo horri erantzun behar zaio. Eta gero zeintzuk dien beste behar batzuk intangibliak direnak. Herriaren kohesioa, herri bizi bat eukitzia, euskaraz hitz egiten duen herri bat eukitzia, eta hortarako baliabideak eta proposamen zehatzak behar die.
zer esanik ez, momentu honetan mahai gainean dauzkagun proiektuak, ez? Bait bat izaldikeko bulebarra gero hitz egingo dugu, edo mugikortasuna, TAO, kiroldegia, horrek baitxa, mahai gainean dauz. Baina gu proposatuko ditugu hemendik eta aurrera beste batzu baitxa. Bat aukeratzekotan edo galdetzen baldin batzuet premia nagusisa momentu honetan azalten zein dan, gero herritxarri galdetu dutzeu, baina zuei galdetzen baldin batzuet zein azpimarratuko zeinukie. Karo, eta segun ze ikuspuntutik ikusten duzun. Kirolari batentzat adibidez izan lizke azpiegiturak. Langabezian dauen pertsona batentzat izango da langabezia. Gazte batentzat izango da aisialdirako alternatiba bat eukitzea. Edo nerabe batei galdetzen badutu esango dutu noiz ipiniko daude ja behingoz arrasateko erdiguneko gaztetxokoa, 9 hilabete daroiare itxita. Eta zuen ustez, nun jarri beharko litzake, lehentasuna zein izen beharko litzake momentu honetan? Guztiak daukie lehentasuna momentu honetan. Eba? Herritar asko daudela hilabete bukaerara ez direnak heltzen, eta dauden laguntzak handitu behar dira edo laguntza berriak sortu, inorratzean gelditu ez dadien, hori izango zen. Pandemiak baldintzatu dau lehenengo, agintalixan lehenengo zati hau, ez? Ondiokanbe ez da erabate konpondu arazoa eta baldintzatzen jarraitzen dau, baina zuei arlo personalian nola eragin dotzue kontu honek? Baitu, nik zorionez gure lanagatik, bulegoan 3 gara, eta gure lanagatik guardiak jarraitu behar izan ditugu itzen, eta ez gara etxean sartuta egon. Eta horrek azkenien aisia apur bat eman duzku. Eta zorionez eta zoritxarrez, baina zorionez bai, ikusarazi digu pandemiak sortu izan dituen arazo larri asko. Momentu baten ez dienak ikusten, baina gero lehen komentatu zuten bezala pandemiak orain be, ondion be ondorixoak ekartzen ari da. Baina, nahiko ondo nire kasuan. Ni konfinamendu horrean ez nengoen zinegotzi lanetan, Igor Urrizar zegoen. Orduan pertsonalki nik momentu horretan ikasten nengoen, hori lagundu zidan telematikoki eguneko ordu batzuk betetze aldera. Eta udalaren jardunei dagokizunez, lehen be komentu duzue gauza batzuk ez, baina zela ikusi duzue udal gobernua bereziki ez, 2 urte honetan, ze balorazio egiten duzue? Baldintzak, zela baldintzatu da esan nahi dute COVID-ak? Aurrekontuak ez dira aldatu, ez? Eta herritarren bizitza aldatu bada, aurrekontuak egokitu beharko liratezke. Baina errealitatea da, ez dutela aldatu, gobernuak ez dauela aldatu bere plangintza, eta hori adierazle bata. Pandemiak zeharo aldatu zauen. Udalaren jarduna, eguneko jarduna zeharo aldatu zauen. Kostatu zen gutxi gora bera 3 bat aste edo landanok telelanetan hastia. Osoko bilkurak bide batez, normalizatzeko bidean daie, o? Datorren hastian da lehena. Eta izango daia presentziala eta udal batza osatzen duzuen zinegotzi guztiekin. Baina esaten abien bezala, udal langileak 3 astetan jarri ziren telelanetan, egia da politikoak momentu baten 2 hilabete egon ginela geldi, ez zaelako gauzia kudeatzen, ez zauelako dana bertan bera batzordeak hasi ginen erako 2 hilabete pasatu ziren, eta hor bai egon zen alako kudeak eta nire ustez eskasa. Eta hor, bai gureko naukena da, lehen esan dutena, ez? Pena bat izan zen, ze garai horretan gauza asko ezin zienin, fisikoak zirenak batez ere, ezin ginelako kalera irten, eta hor aukera handixa galdu gauen, harremanak posturak elkartzeko, proposamenak egiteko, begiratzeko zeintzuk ziren benetan pandemiak ekartzen ari ziren, zeintzuk ziren arazoak, pandemiatik eratorritxako arazoak, eta hor lan egiteko aukera asko eduki gauen, baina, esaten dut, aste santutan gobernuak 15 egun hartu zauen jai. Pandemia erdian. Orduan, nahiz eta gu egon proposatzaile, eraikitzaile, lan egiteko gogorrekin, pena bat izan zen. Ostalarisekin izan die gora berak, edo bintzat igual hori agerikuena hoxe izan da, ez? Ostalarisak geurape, kalera urten dielako, protesta indabelako, eta ikusi ditugulako, ez? Han eta hemen. Zentzu honetan, iruditzakatzue gobernuak zuzen jokatu dabela, edo, itxeko zeuzkan erremintxak jarri ditugala? Zorionez azkenien bai, baina egoera muturreraino heldu behar izan zen. Zorionez, begira, gobernu honen kudeaketak, motak,
sortzen ari da herrian oso fenomeno guretzako politia dana. Dala, ez teotzaten erantzuten herritarren beharrei, herritarrak die antolatzen hasi dienak. Adibidez, ostalariak batu egin ziren, eta onzien isa 3 hilabete alkatearen bulegoaren azpian protestaka. Guri alkateak esan zigun hasieratik, ez zeuela ostalaritzen diru laguntzetan sinisten eta ez zituela emango. Zorionez, gero, azkenean, presinuak eginda behar zituen. Baina adibidez, Zuntzarekin berdina gertatu da, Eko Bulebarrarekin berdina gertatu da, hau da, sortzen ari da, herritarren arteko, zelabaiteko antolakuntza batzuk, ez dielako euren beharrak betetzen ari, eta ez daudelako komunikazio bat zuzena, udala eta herritarren artien. Zer ikusi oso horretan zuke ba? Bai, ostalariak eskatzen zutena zen inbertsioak egiteko segurtasun juridikoa edukitzea, eta antolatu eta kaldera atera diren arte gobernuak ez dago entzun, ez? Kontzentrazioak, sinadura bilketak egin zuten arte gobernuak ez zuen erreakzionatu. Bueno, Goiatze Arana lankideak hainbat gairen gainean galdetu dau kalian, Arrasaten, esate baterako, hemen urtean den gai bat bada, eta gainera Laister, ondiokan martxan ez da jarri, bada, abenduan jarriko da abian, programadura besterik ez bada, eta horretxen gainean, esan dako moduan, horretxen gainean galdetu dau kalian, ikusi diguna berrez esaten duzkun Goiatze Aranak. Kaixo Eneko, kaixo mahaikideak eta ikusentzuleak, bai, esaten zenuten moduan, mikrofono eskuetan, Arrasateko kaleetan ibili gara galdezka azken egunotan, eta besteak beste, proba moduan besterik ez bada ere, abenduan bertan martxan jarriko den TAO sistemari buruz galdetu diegu herritarrei. Honi buruz denetarik esan digute. Bada sistema horren atzean dirua ateratzeko beharra edo nahia ikusten duenik, bada bertako komertzioari mesederik egingo ez diola uste duenik, eta bertako plazekin lotuta ere, zalantza batzu agertu bituzte batzuek. Hori ez dakiz zergaitik, falta ituzku derrigorrezko izango da hori. Hemen diru ebier da nentzako, ez da bestik. Eta lagunduko ote du horrek, hemen herri barruan ibilgailuekin eta egon daitekeen arazori arintzen? Ez da uste. Ni pertsonalki ezai gustatzen, zeratik, ordaintzen duzu, baina gero ez dakizu leku edukizo duenik, baina Zu esate baterako bertakoa zara, ulertzen dut bertakoen plaza horietako bat izango duzula, baina segurtasunik ez lekurik izango. Hori da, ordaintzen duzu, baina ez dakizu libre edukiko duzuen leku hori. Hori ez duzu guztiz ondo ikusten. Ez. Hori niretzat Arrasaten dako larreikua da. Ez dakiz, indik ikusten dutena da, barruko merkataritzarako, kanpotik datorren jentia gainera ordaindu egin behar badu, segurazki ez etorriko. Orduan nik uste dut hor penaliza ongi dela asuntua. Hortxe eta horren inguruan, Goiatze Aranak, Arrasaten jaso dituan iritzi batzuk, zela ikusi dituzue. Hainbat kontu urten die, ez dela derrigorrezkoa batek, ez dela soluzioa ordaintzian kontua be, batzuk ikusten dabe hori, dirua batzeko udalak egiten daben, hartzen daben erabaki badala. Eta hori beharrezkoa ikusten duzue? Bai, guk, beharrezkoa. Behar dana da, eukitzia, ondo orokortuta, diseinu bat herrian mugikortasuna ondo ordainauta egoteko, bai? Baina horrek ez dauko bakarrik zerikusia TAOarekin, ezik eta bide gorriekin, oinezkoen lekuekin, eta guzti hau. Horrek guztian gainean beberbaingo ondoren. Bai, gu TAOren aldekoa gara. Baina TAO ezberdinak dauz. Guk adibidez, behin eta berriro esan diogu gobernuari TAO bigun baten aldekoa garela. Hau da, lehenengoko ordute erdixa 2 ordu edo 3 orduak doainak izatea eskatu izan diogu. Eskatu izan diogu baita ere, ez subkontratatzea hau enpresa baten bitxartez. Baizik eta izatea zuzenki udalak ematen dion zerbitzu bat herriari, nun langileen baldintzak izango dienara, baino hobi hauak izango dien. Oso garrantzitsua da bai esatea, auzotarrak, udalan bizi diena, Bedoñan, Mitzarrekan bizi dienak, geratu diela ez alde batera, ez bestera. Hau da, ez die bertakoak, baina ez daukie taxi bus zerbitzurik, orduan geratu dira apur bat ez, 2. mailako arrasatearrak izango balira bezala. Eta gero merkatarixen gaian, nik uste dut gizon horrek arrazoia eukela. Hau da, bai bertan lan itxen duten merkatarixen dako, ez baldin baukotzu logotipoa eta kotxia enpresan
domizilatuta, erroldatuta, ezin dozu, taoa erabili behar dozu. Eta horrek kalteak hartzen dutza merkataritzari berari, bere horretan. Orduan esaten dut zutena eneko, guk taoaren aldekoa gara, baina tao bingun bat. Tao ez rekaudatorioa, izanlik zerbitzu defizitarioa. Baina zerbitzu publiko asko defizitarioak izan behar dira, herriaren beharrak asetzeko. Ikusi dugun bezala, ezin egona sortu da herrian gai honekin. Osoko bilkuran guk eskatu genuen moratoria eta herri galdeketa bat egiteko. Eragin zuzena daukaten politikak galdeketa baten bitartez kudeatu beharko litzatezke, gure ustez. Hasiera eta bukaerako proposamenak oso aldenduta daude. Erdialdean hasieran bakarrik jarri behar zelako TAO sistema. Gero inguruko herriak ere TAO sistema eskatu zuten, baina orain gehiago aldenduta dauden auzo horiek, Erguin, Santa Marina, prozesuaren kanpo gelditu dira, ez? Eta gure ustez, atzera pauso bat eman behar da, gai honen inguruan, eta behar bada berriro hasi. Ikusten dituzue herritxarrak, oro har mugikortasun kontuetan, bidegorrixa dela, autoa gutxi autan erabili behar hori, kontzientzia auta darela eta prest darela esate baterako, TAO ekarriko da neurri horren inguruan. Nik ikusten dut batzu baietz eta beste batzuk ezetz. Hau da, parkatu, kontzientziatuta dauden edo ez? Sistemara egokitu beharko dira, bai edo bai, egia da, TAO sistema leku askotan dauela. Herri gisa guztietan dau TAO sistema bat. Ez gauza bada, zen motatakoa dan. Hasieran kaosa sortuko da, bai. Egia da auzo batzuk kanpoan utzi diela, bai. Orduen gero ikusiko da zelan kudeatzen dauen hau gobernuak, baina bai, egonezina sortzen ari da. Gure ustez aldaketa hori ezin da inposatu, ez? TAOa jarrita ez dugu herritarren mugikortasuna aldatzen. Bakarrik limitatzen da edo horrekin inposatzen da. Proposamen askoz gehiago behar dira, bizikleta indartu eta horrelako proposamenak eredu hori pixkanaka aldatzeko. Gai honekin jarraituta, mugikortasun kontuekin eta jarraituta, ekobulebarraren inguruan galdetu dut zeu herritxarrei, Goiatzarana izan da kalian gai horren gainean galdezka, ikusi digun zer jaso da ben. Ekobulebarrari buruz galdetuta, kasu honetan ere denetarik esan digute, ezta, badalanei itxura polita hartzen dietenik, beste batzuk nahiago zuten lehen zegoen moduan, garbi dagoena da hori bai, oinezkoentzako lasaiagoa izango dela, edozein kasutan oinezkoekin ez ote den gehiegi pentsatu, hori ere esan digute. Ez dakiz zer esan, alde batetik dirudienez hobeto geratuko da, baina bestaldetik ez dakit erosoa dela ala ez. Ez dakit ikusiko gero zan geratzen da, baina apurtxo bat aspertuta banau. Uneaz, obrak, bai, zahatia da baz, baina ez dakit. Arutzau, baina ez pasetan zaren nien amentik hori, dana dau zahatia da, dana itxita da, apur bat inkomodua. Oinezkoentzako izango da? Bai, ikusiko. Gu hemen bertan bizi gara eta mentzet etxura bastante ondo doi ikusi behar gero. Nire uste bat bastante politxa geratuko da, bastante ondo, mentzet ibiltzeko eta lasaio ibiltzeko jentia. Kartera gutxiago dago, baina peaton leku gehiago, baina ez dakit. Nire ustez hobeto zegoen lehengo moduan. Nire pentsatzen jat, oinezkoentzat eta ondo datorrela, baina gero ikusten dut oso arazo pila kotxien da ibiltzeko, ez? Larreiko oinezkoentzako lekua, esan nahi dutena da, aparkaleku asko kendu die, ez dakit zelan geratuko dan dana. Ikusi dugu, ez? Askotariko erantzunak, ez? Zenbat buru, hainbat aburu. Eba, zela ikus dozu, zu gustuko dozu ekobulebarra? Zela geratzen ari dan, proiektua bera? Osotasunean bai, baina esan behar dut proiektu honetan esen parte hartzea egon hasieratik, orduan Grupo San Juanen bizilagunekin ere gatazka gertatu zen. Politika eredua aldatu da eta ez da nahiko aldau urtero boska emateari, hor ikusi dugu bizilagun batzuk ondoan bizi direnak eta ez dakite nondik nora joango den proiektua, hori ezin da.
Gora beratzua izen da proiektua berabe, pixkat improvisazioa be ikusi dozue, ala? Bai, bueno, guk jaso geuenian lehenengoko aldiz mapia, geretu ginen, aho bete hortz esaten dana. Soie autobusak Merkadillo plazatik Loramendiraino, gero arkoa botatzearena Grupo San Juan taldien ezakigun, eta hor sortu dana da, zela baitebeko bai improvisazio bat, ez dugu ulertzen zergaitik San Juan taldia edo San Juan auzua ataradan proiektutik, hola, zeharo ez dalako akordiorik egon bizilagunekin ez zekiten zer egin behar zan bez, momentu baten bileretan be bai oso gatazkatxuak izan ziren, da atara izien handik. Beste alde, beste bizilagun batzuk, guk proiektu bat egia da, guk Laubide proiektua aurkeztu genuela, buru belarri jarri ginen horretan, gobernuari proposatu nahi izan genion eta ez zuen entzun nahi izan ere, zu bai, eskerrik asko, baina, eta bizilagunekin hasi ginen lanketa horretan, ezta? Orduan, lanketa horretatik, irtan zan gero, bizilagunen mugimendu bat esaten, baiet, momentu baten Garibai etorbidea oinezkoentzako izateak zentzu guztia aukela, ez? Zer gertatzen da? Grupo San Juanekoei ez bezala, Roneokoei kasuin jakie, baina peatonalizatzen baldin badozu, Garibai, arek, beste arazo batzuk sortzen ditu. Hau da, trafikoa atzera botatzen dau, trafiko guztia atzek aldetik doia, autobusa mugitu egin behar die, autobus geltokia behar da, eta orduan egon da, improvisazio totala, eta momentu baten oso kaotikoa. Zatik obra berabe oso azkar egiten ari da, momentu batzutan ez dakitzu norabidean hundik dien, eta izaten ari da bastante traketxa. Erabakiak hartu beharko dira bai edo bai, ia zergaitik Nafarroa etorbidea jaso beharko duen hainbestelako trafikoa, beste batzuk ez hainbeste, ikusiko da. Baina proiektua bere osotasunean, guk moratoria bat eskatu genuen baita, elkarrekin beha doz egon zan, berplanteatzeko zein izango zen eragina, peatonalizazioaren eragina, baina aurrera bota zan, eta gaur, hola gauz. Bus geltokixaren inguruan, Salduzperen inguruan, Laubideren proiektuaren inguruan, gero behiratuko goiatze horren inguruan galdezka ebilida, baina Grupo San Juanen gainean, aipatu duzue, zuk aipatu duzu Grupo San Juan, iruditzen jatzu hasieran udalak planteatzen zaren proiektua onargarri zala, horren aldekoa zineten, ez prozesua izen da, kaso... Etzekigun, ez genek izen. Adibide bezala, zuk jakin izan duzu lehen hau, ospitxal zarra bota bizala eta 24 milioiko inbertsio bat egin bezala, arrasaten gu baino. Era bideo, bai. Eta guk ez tekigun, orduan konturatu ginen, bertako bizilaguna gugana etorri zienien. Eta gure keskasan, guk ez tekigula momentu horretan zer erantzun. Orduan hasi zien hor bilerak irigintzarekin, auta bestia, esan ziren eman ziren udaletik informazio batzuk ez zienak egisa, hori bede esanen bie da. Eta azkenean, etzekigun zubi hori bota bietzala, etzekigun espropiazioak, desjabetzeak egon biziela. Irigintza batzordian esan gaixa eztabaidatu edo planteatu oposizioakin batera? Herritarrak gure gaina etorri arte ez, guk etzekigun hori. Zuzenki joan ziren zubia botatzera. Eta orduan herritarrak gainera bota ziren, hau da, irigintzara joan ziren, eta orduen konturatu ginen, orduen hasi ginen eskritura begiratzen, ia udalari zegokionez, edo ez, esatik udalak esaten zuen udalari zegokiola, udalaren jabetza zala, eta herritarrak esaten zauen ez ez, eta hor, gatazka sortu zen, baina saiatu biharrien, soluzio bat topetan, eta elkarrekin zelabaiteko akordioetara heltzia, erabaki izan hortik ateratzia, baten bat azarratu zen, da esan zuen zuek ekobulebarretik kanpora. Eta hori ez da bidezkoa, nire ustez. Horrelako proiektuak herritarrekin partekatu behar dira, bestela horrelako egoerak sortzen dira, ez? Ez dugu lertzen nola inposatu daiteke nola proiektu bat bizilagunei ahotsa eman gabe. Bueno, esan dako moduan, Salduzperen inguruan, bus geltoki, behin-behineko bus geltoki berrixan gainean galdetu dago etzaranak, entzun daigun.
Autobus geltokiari dagokionean, kokalekuari buruz, galdetu diegu nagusiki herritarrei, dakizuen bezala uztailetik salduspen dago, behin-behineko autobus geltokia ikusteke oraindik, hori izango den, behin betiko kokaleku edo ez, eta tira herritarrek denetarik diote ez da, batzuentzako apropos dagoen tokian, beste batzuek berriz uste dute, halako geltoki batek erdigunean beharko lukeela. Ni astesuko naiz, baina momentu honetan Arrasaten pixuekat. Eta ibiltzet autobusa gehien bat, honea etortzeko eta Aretxaleta joteko unibertsitatea. Beraz, tokatu zaizu, lehengo eran ezagutzea eta baita orain geltoki berrian ibili behar izatea. Bai. Ez da, zer moduz? Pues egia esan ubikazioa pixkat urrutik gatzit zaigu ikaslei, eta, moldatu behar izango dugu, ze azkenen hau tokatzea ez. Uste duzu kokagun egokia dela? Bueno, nietako nipitzatez, erdiagoa egon bezan. Hemen ja ikusten dozuk kanpoen zauzela, Arrasatetik. Bai, leheno erdikalden nik uste zealdetikan, ubikazio aldetikan da asko hobeto zeola. Ontzat, erdialderago erosoagoa izango litzateke? Bai, erdiagoa hobeto izango zen. Bai, zetik autobus asko gendu dut erdian eta nietako ona zen da denpora gehiago gonbiztea itxagoten, no? Bueno, berez, tokia kokalekua gustatzen zait. Gainera, naiz eta urrutiago gelditu, baina ondo aparkatzeko tokia lagatzen badezu kotxea eta, oin arazoa da, hori ez, kotxeak nun laga, ospitalera etortzen baldin bazara. Ohiko erabiltzailea ez zara, baina tokatu izan zaizu, noiz edo noiz autobusa hartzea, ondo informatu da pixka bate Arrasaten egin diren aldaketen gainean? Nik uste dut ezetz, ni ez naiz erabiltzailea, baina familia bertan daukat eta bai erabiltzen dut, eta askotan zalantza nun hartu behar, nun jaitsi, agian buelta osoa ematen dau eta ez duzu aukerarik bertan jaisteko. Ederki iruditzen zait, oso ondo. Adinekoak garenoi primeran atorkigu. Niretzat momal, hemen asko bepolitxago gauken. Baina? Ni hori ez dut etxartu ikusten. Hombre, lehen hemen garei baien asko hobeto, eta nondetzat urbila hau, hor batzui urdinok jausiko jakie, baina, hori ez dut etxartu ikusten. Ez dakiz zer esan. Non gustatuko litzaizuke egotea behin betiko geraleku hori? Ni gure nuke hemen inguruan eukitzia. Orduen, usten dut, hausuna guztientzako zentrue hau dela, ez? Nik uste dut hemen izen biko litzakela urrin bareko, ez dakit leku dauen, ez dauen hori da beste kontu. Hortxe, herritarren erantzunak, iritzixak, Maidar, salduzpe leku egokisa da, bus geltokisa jartzeko? Beitu, nik esango notzuke, erabiltzailea garen nontzako ez, baina erabiltzaile ez dienentzako bai, eta dauko gauza bat ona, salduzpek, dela, herritxik atatzen dituela hainbat autobus. Egia da hor, diela zuzenki joaten dienak hiriburuetara eta loiura, baina egisa baita ipini da bila 3. linea bat lantadera bezala ez doiena inoiz linea horretan. Orduen hori autobus hori kendu egin beharko da, zetik ez da erabiltzen. Ikusi beharko da, lehen ebak esan dauen bezala, herrixakin hitz egin beharko da, nun da lekurik egokiera. Egisa da, erdixan jartzen baldin baduzula asko zerosoa badala. Baina, hortarako bebai, ikusi behar da, fluxuak zelan eragiten dutzen bertako herritarrei. Aurrera begira ikusin beharko da. Egia da bebai, hori, improvisazio utz baten gabitzen ez, dana da behin-behinekoa. Bus geltokia da behin-behinekoa, emakume txokoa ez da aldatzen ez dakigulako nun sartu, gaztegunea behin-behinekoa izango da ez dakin nun, eta orduen behin-behinekotasun... Benetan behin-behineko izango dela, ala ja hor geratuko dela? Herritxak erabakiko dugu, herritxak erabakiko dugu. Zuen uste zen biako litzak, herri galdeketa bat horren inguruan edo estate baterako? Noski lanketa bat. Guk hasieran aurkeztu genuen bertan, Arizmendi Arrieta plazan. Eta hori izan zen aukera bat, modu rotatorio baten. Zer gertatzen da? Ez da, Arrasaten beha gauza kurioso bat gertatzen da autobusekin. Bergaran gertatzen ez dana. Autobusak bertan gelditu itxen die. Paradia itxen dago ezak, gelditzen die aparkauta Arrasaten. Bergaran ez? Zeratik bergaran ez? Autobus geltokiak ez dotzalako aukerarik ematen hortarako. Horregatik guk pentsatu genuen horrelako sistema bat gurien bebai. Eta deskantzatu, ero, geldi egon bieba baldin badie, egon deitxiela herritik kanpora. Baina ez erdixen, lehen gari baien gertatzen zen bezala edo salduzpen gertatzen den bezala. Orduen, lanketa bat behar duela, bai. Zuen ustez, leku egokisa da?
Guk erdigunean irudikatzen dugu, ez erdigunea delako, auzoetatik erdiko puntua bezala irudikatzen dugulako, ez? Adibidez, Arrasate Donostia ibilbidea egin behar duen pertsona batek goizeko 7:00 eta etxebizitza San Andresen daukana, Kriston paseoa eman behar du autobusa hartzeko, ez? Gobernuari galdetu genion, kokalekua definitu duten, eta erantzuna izan zen, mugikortasun planean, hurrengo legealdian, eztabaidatuko dela, baina hau improvisazio hutsa da. Hasieratik parte hartzea egongo bazen, igual hau definituta egongo litzatelako. Erdigunean esan duzu, EH Bilduk Arimendiarrita plaza proposatzen zeban, egokisa irutze jatzu kokapen hori? Bai, adibidez. Bai. Maider, hor? Gauzia da, momentu baten Eko Bulebarraren... Hor arbola batzuk badare tartean, ez dakit horre botatzia planteatzen zen edo ez? Bai, edo subterranioitia. Horra aukera ezberdinak da, baina, karo, gu adibidez ez ginen... Lurrazpiko aparkaleko aprobetxatuta. Gu ez ginen sartu gure belarri horretara, medio teknikorik ez daukagulako hori egiteko. Ikusi genuen arkitektonikoak posible esan edo ez, basan, baina ez daukagu medio teknik, ez daukagu gobernuak daukon medioa. Horregaitik gu nahi genuen eurakin momentu baten hitz egin eta esan, zerbaitek ez dugu, peatonalizatzen gari bai, eta horrek dakartzan ondorio guztiak aztertzen, itxoin apur bat, obrari, itxoin, eta, karo, 3 milioiko obra da, printzipioz 3 milioikoa, eta Arrasateko erdialdeko azkenian norabide guztiak aldatuko dituena, panorama guztia aldatuko duena, orduen itxoin biharrien, aurrera bota da behin-behineko neurri horrekin, ikusiko dugu aurrera begira. Bueno, gaize aldatuko dugu eta Kulturola eta Juan Artzamendi Musika Eskola badie, aurreko agintalditik datozen proiektu haundixak die, Eusko Alderdi Jeltzalea eta Sozialisten arteko udal gobernuaren proiektu izarrak konsideratu geinke. Ez dakit ze iritzi daukazuen horren inguruan, bai Kulturolaren inguruan, Juan Artzamendi musika etxearen inguruan, gero Juan Artzamendi musika etxearen inguruan besortu ziren beste gorabehera batzuk, prozesuaren gainean eta eraikitze prozesuaren gainean. Baina, Kulturolakin hasteko ze iritzi batzuk Kulturola? Kulturola ez da Fanzan Legealdetik datorren proiektu bat. Kulturola da Inazio Azkarraga Urizarren agintalditik datorrena. Zuzeu zinegotzi zina. Berez Kepa Urteagaren proiektu bat da, eta bere Kulturola izena berabe Kepa Urteagaren asmakizun bat izan zen. Eta oso pozik gauz proiektu horrekin, ze azkenean guk hori gero nahi gauen, ezta? Eragile kultural guztiak leku baten egotia eta espazio duinak eukitzia beraien aktibidadia gauzatzeko, ezta? Pozik gauz, egia da, atzerapena handixakin datorrela, 7 urte pasau die, eta euki dugu ere gora bera handixak bebai. Alkateak esan dau. Obrak bintzaten. Gabonetan sartuko dituztela eragileek beren materialak eta ikusiko dugu. Azkeneko aldiz noiz egon zinaten hori ikusten, edo ikusteko aukerarik eduki dozue, zela geratu dan eta? Nik ez dute, zuke gomidatu zaitxue. Eta hori, gu oso pozik gauz. Egia dabe bai, bertan egongo dien eragile guztien aktibidadia dinamizatzeko pertsona bat beharko dugula. Ze, azkenean ez da eraikin bat jarri eta bertan eragileak sartu, baizik eta horrek eukibidau energia bat, sinergia batzuk egon bidie, harima bat eukibidau, eta hortarako dinamizazio bat guk beharrezkoa ikusten dugu. Baina berez oso pozik, kriston gogua ikustekoa da. Herriko kultur taldiendako, kultur eragileendako tokixe izango da, eta alde hortatik pozik orduan proiektu horrekin. Bai, ja, berri ikusten dugun. Eba? Bai, proiektuaren kudeaketa penagarria izan da, 33 hilabete doaz, eta 16 hilabeten 16 hilabeteetan ejekutatzeko proiektu bat zen, ez? Enpresarekin eukitako malgutasuna herritarrekin eukitzea ere gustatuko litzaiguke. Proiektua aurkeztu zenean, egin genuen proposamena izan zen, erabilera anitzeko gelak ere aurre ikustea proiektuan, baina zetz esan zigun gobernuak, eta ados gaude, baina kritika honekin. Eta musika etxean gainean, Juan Artzamendi, lehenauko aprendizetako eraikin hori berrizteko eta horren musika etxea jartzeko proiektu horren inguruan ze iritzi daukazu? Kasu honetan berdina. Erabilera anitzeko gelak eskatu genituen, adibidez herritar batek ukelelea jotzen badu eta bere etxean ezin badu bizilagunak gauez egiten duelako lan adibidez, aurre ikustea proiektu horretan erabilera anitzeko gelak, baina erantzuna berdina izan zen, gobernuak ez du aurre ikusten, ez esan zigun, eta ados, baina kritika honekin.
obra geldi hon ziren, berriro berrabiatu die, prozesua jarraitzen dau, ze iritzi daukazu proiektu horren inguruan. Bueno, gu musikatxearen aldekoa gara. Bueno, berez, gure zinegotzietatik isa danok bazkidea gara. Orduen daukagu bai, eta ni adibidez nire kasuan txiki-txikitatik egonaz binkula eta Arrasate musikalei. Orduen beharrezkoa zan eta behar bat dau horren inguruan. Egisa ebak esaten dauena arrazoia dauko. Hau da, adibidez, ez die sinergiak bildu, edo ez da zelabait akordiorik edo beste proiektorik sortu, beste behar musikal batzuk, Arrasate musikaletik aparte, eraikin horretan aukeri aukitzeko bertan eitzeko. Musikataldiak, rock musikataldiak edo bestelakoak esate baterako. Auditorioa erabiltzia bertan Arrasate musikaletik at dauen beste talde batek, edo hori ez da egin. Garaiz gauz ondion, baina egia da eraikina bakarrik eman jakola Arrasate musikali eta Goiko Baluri. Orduan, alde horretatik oso pozik, zaitik daukagu izugarrizko gogua bai ikusteko, atzerapena eduki dago hau ez da izan gobernuaren gestio txar bat, baizik eta porrotein egon enpresiak, eta hori holaxe da. Baina bai momentu baten egon zala desfase bat zertifikatzen zanakin eta egiten ari zanakin, adibidez. Esaten zan lehiuak adibidez basazela eta lehiuak etzazen, baina guia ordainduta genitxuen, eta hor kudeaketan bebai egon zan olako improvisazio bat. Baina, gogo ondixakin bebai ikusteko. Aurrera ingo dugu, mugikortasun kontuen inguruan eta jardun dugu, baina hiri antolamentuaren ikuspegitik eta nun ikusten duzue momentu honetan Arrasatek premia ondixena daukana, ez? Zela ikusten duzue, bastak Zarugalde, bere momentuan be, horra aurre ikusten zan, Otalora lizentziaduna, Monterron, Zarugalde inguru horretan, auzuetan, nun ikusten duzue, lehentasunak nun jarri biako liak ezuen ustez? Bueno, auzuetan handixak. Seguk aukeri gaubenian bai Erguinera joateko, ero Santa Teresara, bat abisok egon ginen bai bizilagun batzuekin Santa Teresa eta Santa Marina inguruan, handixak. Han asensoria egon leike, baina gurpildun pertsonatek edo pertsona nagusi batek igo gailetik irtetzen da, eta handauka izugarrizko aldapak, zuluak, errepidea sartu beharra bere etxera joateko, eta hor beharra ondixa dau, hirigintza aldetik. Bidegorrien sare bai, berez legealdi honetan ez da bukatuko. Momentu honetan, gu gauz proposatu, sartu hemen beste zatitxo bat, eta egisa kasu batzuetan kasu injuzkoela. Adibidez, etxe txikinetan joango da, bide beste gorri zatitxo bat, eta hau. Eta beste, baina bai, auzuak oso lagatadaz. Eta hori ez dugu, igogailuak bakarrik ez dugu zuzenduko hori. Bai, gu kargi daukagu auzoak. Auzoak atzean geratu dira, eta auzoak erdigunera ekarri behar dira. Santa Teresan adibidez kale asko ez dira irisgarriak, kale batzuetan zuhiltzaile kamioi bat ez lirateke sartuko, kale asko ez daukate espaloia eta bizilagunak errepidetik joan behar dira, eta gure ustez plan estrategikoa garatu behar dira bizilagunekin eta esku hartze galanta egin auzoetan. Beste kontu bat, zuntz optikoa, azken aldixan Aldezarrian jarri beharreko zuntz optikoaren inguruan eta asko berba egin da, eta eztabaida sortu da gai horren inguruan, eta horretzen inguruan hain justu Goiatzarana Herritxarrekin egon da. Alde zaharrera etorrita galdera zehatza egin dugu, zuntz optikoari buruzkoa. Jakin nahi izan dugu zer suposatzen duen bertako bizilagunentzat zuntz optikorik ez edukitzeak, eta galdetu dugu baita ere akademia batetan. Bertan adibidez, esaten ziguten denborak aurrera eginala, baliabide informatikoak gero eta beharrezkoagoak direla. Gero eta konektibitate handiagoa behar dugula eta alde horretatik desente nabaritu dutela. Maiatzean ziren, lanak hastekoak urrian gero momentuz ez dira hasi, eta esan beharrik ez bizilagunak egun hori noiz iritsiko gogotsu daudela. Asko eskertuko dutela diote. Gurea bezalako negozioak behar da bienak aldi berien, ez dakit, 50 ordenagailu egotia konektatuta aldi berian, begi biztakue da, ez da gaur egun daukogun baliabideekin ez da nahikoa, eta askotan baukitzen ditugu arazoak, ez? Eta gure zerbitzua akademia moduan baldintzatuta egoten da. Baten internet jausten dalako, edo ez daukalako inolako abiadurarik, ezin dauelako jasanen beste datu egotea mugitzen aldi berean, eta orduen egisa esan, baldintzatzen gaitu eta desente. Goguakin, zozo mobitzen da, eta ipintzen dozkoen, eta aukera daukogun zuntzontikoa eukitzeko etxean. Momentuetan zein da zuen egoera?
Gabiz telefono mobilekin wifi-xa botatzen. Ez da erosoa. Ez, klaro, ondekin gaina gabitzea etxe barruan, eta ez, erosoa ez. Bai, noiz hasten dien, zeia denpora da. Zeni justu udaletxeko ofizina batzun gainean bizinaz, euro daukietan nik ez dauket. Eta ez batzuk osatzen dizu horrek? Ni ikasten nabil, eta konfinamentoan eta ezin konektatu ondo, batzutan jauzi jaten plataforma, eta hori, beti velozidade gutxi hau, eta horre gauzak. Guri nahiko tristea iruditzen jaku, Arrasateko alde zaharra ondio nodan egotea. Eta iruditzen jaku hori utzikeriaren ondorio bat dela. Ongi etorriak die ahalegin guztiak eta aurrerapen guztiak, baina 2021 sartuta gauz, orain dela urte asko hasi ziren sartzen zuntz optikoa Debagoieneko alde guztietan, azkenengo baserri auzoan bebai, eta ondion hementxe, herrigune baten, ez dago ezer, eta gainera, gure irudipena da, danak jarraituko zauela berdin, espaldin balitzasi jendea mugitzen, eta presio egiten, eta komunikabideetan agertzen. Bueno, alegina badabiltzeiten, baina ixe obligauen jakelako, ez? Hemen betik izen da eskaera bat, baina gero azkenean akademiak jarri zienien gogor, orduan txemobitu da gauzia, bestela ez? Zeke udaletxe bai, dabileiten, baina behartuta. Hortxe Arrasateko aldezarreko herritarren iritzixak, asko atzeratu da, edo berandu dator zuntz optikoa Arrasateko aldezarrera? Oso, berandu. Gure eskaera bat izan da azkenengo bi legealdietan, eta, karo, sortu die, lehenengo mailako eta bigarren mailako arrasatearrak. Batzuk dauke zuntza superraskar, adibidez, Zarugalden bizi bazara, edo Garibai etorbidean bizi bazara, eta aldezarrekoak ez. Gero dau beste faktore bat bebai oso garrantzitsua, behin eta berriro esaten gabitzena, batez ere merkataritza batzordean, dala Arrasateko aldezarra hiltzen ari dela. Etxe bizitzak utzik gelditzen ari die, komertzio bat jartzeko, zelan jarriko zu komertzio bat espaldin badako zuzuntzik. Eta gero baita ere, pandemiak ekarritxako ondorio bat bai izan zen. Jente askoak ezin zauen lanik egin. Irakasleak ezin zauen euren etxietatik klasia emon, ez zeukielako zuntzik. Eta hori jakin jabe, ondion gaur da eguna, ondion ez daukiela zuntza. Eta gero beste gauza bat bai, oso garrantzitsua. Batzuk ez dugu zuntza ordainduko. Zergaitik aldezarreko bizilagunak ordaindu behar dute zuntza. Eta zergaitik dauko udaletxeak zuntza, eta aldezarreko langileriak ez. Eta zergaitik subkontratatu da hau, zergaitik ez du hartu udaletxeak, eta berak bere zuntza sartu aldezarreko biztanliei, beste biztanlieen baldintza berdinetan bizitzeko, hori da galdera. Herritarrak esan duten bezala, udaletxeak zuntza dauka, baina akademiak ez. Gero ere esan behar da, eta bulegoa martxan jartzeko azkar asko jarri zutela zuntza ez, baina akademiak ere atzean gelditu direla oraindik. Esan behar dut, beste... Barkatu, jake debatean gazen. Bai. Zuntza, udalak sartu zutan, enpresa pribatu horri. Eta jakin genuen, EH Bilduko bulegotik hartu zabileko kablia. Hau da, nahi dudenean udala oso azkar mugitzen da, zuntza jartzeko, enpresa pribatu bati, Bai, esan behar nagoen, arazo hau beste auzo batzuetaran ere gertatzen dela, eta ikuspegi orokor batekin planifikatu beharko lirateke zuntza kale guztietara heltzeko. Beste kontu bat, kirol instalazioen mapa osatzeko prozesua abian da, zer ikusten duzue? Zorionez, guk Kirol Herria proiektua aurkeztu genuen hauteskundeetan gaur egun lantzen ari garena, ondien besakontzen ari garena, eta zorionez, kiroldegia momentu baten dirdira horrekin aurkeztu zen kiroldegia argi dago, ustot Arrasatar guztiok dakigula ez dela egingo, eta zorionez, orain, gure ideiatik sortutako beste azpiegiturak ere aztertu nahi dira, gu prozesu horretan parte gara, baina gu kirola ulertzen dugu beste modu baten. Ez bakarrik azpiegituretan oinarritutako kirola bezala, baizik eta kirola herri osasuntsuago bat eukitzeko, berdintasunean oinarritutako herri bat eukitzeko, aniztasuna sustatuko duen
gai bat izateko, gazteriari erantzun bat emateko, zeetik gazteria adibidez oso ahaztuta dago herri honetan, bai bere egiteko moduak, drogen kontsumua, guzti hau ahaztuta dago, baina eta berriro ebak eta bisok eskatu eta alkateari jartzeko gai horri lantzeko, eta prest gauz berriz ere, beti prest egon gara, eta oin arte bai prest gauz, eta kirolaren inguruan hori, ulertzen dugu. Ikusten duzu premiazkoa dela esate baterako musakola berritzia? Eski bai, hori dago, eraikina, baina... Eusko Alderdi Jeltzaleak egin zeban proposamena egoki ikusten duzu? Aurre proiektua guk bere horretan ez. Egin zan, 2017an egin zan kirol beharren inguruko azterketa hori bai. Baina aurre proiektu hori ez, zetik aurre proiektu horrek ez zituen herritarren beharrak asetzen. Eta gero adibidez, ez zituen emakumeak kirola egiten usten diogun erabezaroan, eta emakumeak gehien egiten dituzten kirolak adibidez sotanuan sartu zituzten. Esan nahi dut, ez zeuen mimos egindako, kirol plana bere horretan ez zuen jarraitu aurre proiektu horrek. Aurre proiektu hori izan zen, zela baiteko azenario bat, hauteskundeak irabazteko eta diru guztiekin, danon diruakin ordaindutako aurre proiektu bat, baina bere horretan usteot eurak deskartatuta daukiela hori, bestela ezien egongo enegarren parte hartze prozesua egiten kirola azpiegituren inguruen. 2018an parte hartze prozesu bat egon zen, gaur egun egiten ari den parte hartze prozesu antzerako bat. 2019ko hauteskundeetan kiroldegi berria EAJaren proposamen izarra izan zen, megaproiektu hori, eta legaldi honetan egon dira 2 urte zer egin gabe eta orain beste parte hartze prozesu bat martxan jarri dute, orduan ez dakigu nola bukatuko den gobernuaren kudeaketa gai honen inguruan. Bueno, azkenengo tartetxo bat hartuko dugu kalera egiteko, goiatze imongo dut zauitza berriro be, beste hainbat gairen gainean galdetu dau kalian, ikusi digun. Segurtasun gehiago bertako komertzioa azoka plaza eta bizikletentzako aparkalekuak horratx herritarrek egindako beste eskaera batzuk. Ni hori botatzen du falta. Udezainak kalien gehiago ikustia bentzet. Komertzioa, salmentak. Orain bertan izten dira denda asko eta ez dakit nola geratuko da herria. Eta zer uste duzu egin daitekeela udaletik? Udaletik, adibidez, perrekin ez izatea hain gogorrak edo hain estua. Bai, nik eskatuko nioke, merkatu plazie potentzio deixela. Ikusten dut, geroa eta postu gutxi hau, geroa eta jente gutxi hau etorten dela, eta ondikon urte asko ez da, jente asko eskoriatza txabaletan inguru danetik etortezan jentie plazara, plaza zela murriztu indan, asko gutxi hau etorten da, hori pentsetan dut, enbiele hor badaula lana egitea, neurtako, neure opinioe. Ni faltan botatzen dutena da, bai, bizikletakin eta ibiltzeko lekua badau, baina gero bizikletak nun utzi, ez? Ni etortzen jatenaz, eta nun aparkau, ez? Nun lotu bizikletian nola bitxi izan da, ez? Hemen kaliente ikusten diek, ezi baranda guetan lotuta eta holan, jo. Ni ustez ez dia formak, ez? Horretxe helduko dut zau, azoka plazari. Hain justu be badalako, ez? Zuek agintian egon zinatenian eta prozesua eta abiatu zinuen gai honen inguruan. Ez dakite zeo zer aurreatu dan horrekin lotuta? Bueno, gure prozesua zoritxarrez kajoi baten sartu zen, pena bat izan zen, 200 bat pertsonak parte hartu zuten eta identifikatu zen oso ondo lehenengo sektoreak zer behar zuen eta azoka bat bizi berritzeko zer zen beharrezkoa, ez bakarrik obra egitea, baizik eta bertan bebai dinamika batzuk egitea. Han geratu zen eta handik honaino ez da ezer egin. Egia da irigintzatik zeo zer egin nahi dutela, baina uste dut bakarrik dala porlana. Bere horretan lehen sektorea baserritxarren aktibidadea sustatzia eta Andra horrek ondo esan dauen bezala potentziatzia bere izen horretan. Kokapen egokisa dauka gaur egun azoka plazak, beste kokapen bat edo izan lehik aldau edo ez da hori arazua? Horian aztertu zen bere garaian, eta bertan posibilidade asko zaukela ikusi zen, baina baita ere beste zentzu baten. Gaur egun adibidez, jente askoak ez dauku aukeria joateko azokara.
zergaitik ez azoka ekarri zure etxera. Eta gauza guzti horreik aztertzen ziren proiektu horretan, nik uste dut gaur egun be oso eguneratuta egongo litzakela. Baina ni dakidala ez da inolako asmorik. Azoka ez da izan gobernuaren lehentasun bat, hori argi dago. Azoka gune prekario bat da, inbertsioa handiak behar dituena, baserritarra eta bertako produktuak leku duinago bat merezi dutela uste dugu, eta horretarako benetako apustu politiko bat egin behar da. Eta kasu honetan, legealdi honetan eta ez aurrekoan ere ez da egin. Minutu batzuk geratzegako saioa amaitzeko, ordu etera bagoiaz, baina bi konturen gainean galdetu nahiko notzueke, alde batetik, Foru Ogasunak emondako datuen arabera, inoiz baino diru gehiago edukiko dabe udalek, euren biharri eta erantzuteko, inbertsioetarako eta beste gauza batzuetarako. Arrasateko kasuan zuen ustez nun jarri biako litzake diru hori edo zertan inbertidu biako litzake? Pertsonengan. Proiektutan ez, proiektu zuek porlana ditzen dut zuen proiektu horretan ez, pertsonengan, pertsonen biharretan eta esate baterako. Pertsonen biharretan eta herriak behar dituen behar sozialetan. Eta behar sozial horrek asatzeko, eraikinak behar baldin badira, eraikinak egiten dira. Gazteriak eraikinak behar baldin baditu, eraikinak etorriko dira, baina lehenengo sortu behar dana da, identifikatu behar dana da, zein dan beharra. Nagusiek behar dituzte egoitza espezifikoak, kirola egiteko leku bereziak, gero ingo die, baina lehenengo detektatu behar dana da, zer dan behar dana. Eta ez porlana egiko. Espero dugu ez erabiltzia horretarako bakarrik. Porlana bai, baina gero proiektu batzuk daude adibidez Arrasaten ez daukagu aterpetxerik. Hori porlana da, baina kutsu soziala ere dauka ez, eta horrelako proposamenak aurrera eramatea ezinbestekoa ikusten dugu. Gaur egun bizilagun bat kalean gelditzen bada ez daukalako alternatibarik, eta gobernuak ematen dion aukera bakarra da, beste leku batean aterpetxea bilatu eta ordaintzen dio bidaia, ez? Eta hau ezin da horrela jarraitu. Gaztetxoa porlana da, baina bertan egiten dana behar sozial bada. Eta nik uste dut hor Eba eta Bixok bastante linea berdinean egoten garela. Eta azkenengo kontu bat, galdetuko dut ez da Arrasateko kontua bakarrik, Debagoineko 3 herri nagusixei eragiten dutzen, eta edozein herritarrei eraberian Elorreiko komuna. Horre badakizue hainbat herritako eta hainbat alderdi politiko ezberdin eta herritxarrak eta auzotarrak aldarrikatzen ibili ziren bere momentuan, Elorrein komuna jartzia, bus geltokixaren inguruan, azkenengo aldiz, iazko otsailean alkatiak, Arrasateko alkatiak, adirazi zeban, eurak lidergotza hartuko zebela, horre proiektu horri irtera emoteko, demoria pasau da eta gaur da eguna ondiokan ez dakiguna ezer horren inguruan. Biharrezkoa ikusten duzue proiektua, badakizue udalian zehozer jardun duzue gai horren inguruan? Ez, eta pena bada hemen ez egotia gobernua edo ez egotia Maria galdetzeko lidergotza hori nun geratu da. Espero dut bai, oengo asteburuan edo urrengoan ez egotia bi horritako entrevista bat berai hemen hitz egin danaren inguruan. Eta lidergaitza. Goienak egok ikusten baldin bado ingo da hori eta bestela ingo da beste zuz. Bai, nahi duzuna, nik esaten dutzut hartu deixela lidergotza. Baina ez horretan bakarrik, beste gauza askotan baita. Proposamen hau aurrekontu parte hartzaileetatik atera zen, orduan normala da Mariak lidergoa eramatea, hori bete behar duelako, ez? Ikusiko komun horrek egunen baten ikusten ditugun, bertan Elorreiko bus geltokixaren inguruan, zerbitzua dalako eta hainbat herritxarrek hori eskatzen dabelako. Amaitu dugu saioa, eskerrik asko, Maider, eskerrik asko, Eba, herriko kontuen gainean aldarte honetan eta berba eitxarren, eta urrengo batera arte. Mila esker. Eta zubi ikusetzuleok eskerrik asko hor egotearren, guk datorren astian beste saio bat ingo dugu, inguan Oñatiri eskainiko dokotzau, ordura arte ondo segi. Adi Oñatiarrok arira saioak zuenean egingo du geldialdia datorren astean eta nahiko genuke zuen hitza ere jaso. Zer moduz kiroldegi berriarekin, edo zer moduz herriko komertzioan gastatzeko bonuen kanpainekin. Ze ekarpen egingo zeniokete musika eskola berriari. Eman zuen iritzia edo bidali zuen galderak Domeka baino lehen.